Cuba Información. Zenbait edabide handi, Ameriketako Estatu Batuetara joandako kubatarren kopuruak pusten saiatzen dira, haien mezu katastrofistara eta molde informatibo sentsazionalistara egokitzearren. Etengabe esaten digute, Ameriketako Estatu Batuetan bertara joandako 2 milioi kubatar daudela. Ez da egia. Amerikako Estatu Batuetako errolda bulegoaren arabera, 1.100.000 dira Kuban jaio eta herrialde hartan bizi direnak. Gainerakoa, 2 milioi horietara bitarte, aurreko horien ondorengoak dira. Beraz, ez dira emigranteak, naiz eta kultura eta hizkuntza tarteko asko Estatu Batuar esezik kubatarrere sentitu. Jatorri mexikarreko etorkinak Latinoamerikako migratzaileen 64.4% dira. Kubatarrak aldiz, jatorri kubatarra dutenen 3.7%. Hori alase da naiz eta Ameriketako Estatu Batuetako legeek privilegio migratzaile paregabea eman kubatarrei. Egoitza eskuratzen dute lurralde Estatu Batuarra zapaltze hutsarekin. Irudika dezakegu zer nolako giza anabasa sortuko litzatekeen kontinentean Ameriketako Estatu Batuetan harrera eta ez deportazioa Latinoamerikako emigrante bakoitzari aplikatuko balitzaio. Zenbait datu esanguratsu. Emigrante kubatarren 125ek eta horien ondorengoek unibertsitateko lizentziatura daukate. Latinoamerikar guztiak kontuan hartuta, ordea, 14%ak daukate. Bestetik, pobreziak gutxiago eragiten die kubatarrei. 120ek baino ez du pairatzen. Latinoamerikarren batez bestekoa aldiz 125ekoa da. Edabide handiek manipulatzen duten beste datu bat. Amerikako Estatu Batuetara joandako emigrante kubatarrek ez dute osotasun uniformea eratzen. Hau da, ez dute erreakzionarioek eta kabernikolek bakarrik osatzen. Han, erakunde batzuek hamarkadak daramatzate militanteen bizitza arriskuan jarrita Kubako iraultza defendatzen. Borroka horretan dabil, esate baterako Alianza Martiana izeneko taldea. Duela gutxi, beste karabana bat antolatu zuen Miamin, Irlak jasatzen duen blokeoaren kontra. Baina horren berri jakin dugu prentza kubatarraren bidez.